Egunon guztiori, ongi etorri zenideok gaurko ospakizun honetara. Igande honetan, Famili Santuaren jaia ospatzen dugu. Egu berri jaietan gogoratzea eta ospatzen ari garen jainko gizon eginaren misterioa gure bezalako familia xume eta apal batean gertatu zen. Eta gertaera hori esker orain guk Jangoikoaren famili gera. Aita beraren seme alaba eta elkarren zenide. Horregatik, bildu hoi gara mai beraren inguruan Kristau familiaren otordu santuan jaunaren afaria egitera. Guazen beraz, Belenen jaio zaigun Jesus Gurtzia. Eta zutik hasia eman dizuen ospakizunari, abestuaz, kanta dezagun danok. Zagun dano, hau degun alaia, Jesus jaio da eta kanta aleluia. Kanta dezagun dano, hau degun alaia, Jesus jaio da eta kanta aleluia. Kanta dezagun dano, hau degun alaia, Jesus jaio da eta kanta aleluia. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Maria gandik jaiotako salbatzailea, beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Bihotzez eta eskerronez kanta jaunari salmoekin, abestiekin eta goratzarreekin. San Pauloren hitzak bigarren irakurgaian entzungo ditugunak, bere gonbidapena onartuaz, kanta dezagun koruarekin batera aintza abestia. Aintza zerua, aintza zerua, aintza zerua, jaunari. Eta pakea, lurrea gizonari. Eta pakea, lurrea gizonari. Aintza zerua, aintza zerua, aintza zerua, jaunari. Eta pakea, eta
egin dezagun otoitz. Jainko, egiazko bizi eredua eman diguzu familia santuagan. Egizu onbera izan ditzagula geure familietan ere, haien harreman eta maitasun berberak. Betiereko zoriona izan dezagun, zeruetako zure etxean. Zure seme Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi bai da, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Zirakeen liburutik. Gorezgarriago egiten du jaunak aita seme alabak baino. Eta amari eskubide ematen dio bere umeen gainean. Aita goresten duenak bere pekatuak ordaintzen ditu, eta ama goresten duenak ondasunak pilatzen. Aita goresten duenak pos izaten du bere seme alabetan, eta otoitzegunean entzun egingo zaio. Aita goresten duena luzaro biziko da, eta jaunak entzuten dio, amari atsegin ematen dionari. Ene seme, iraun zure aita goratzen, eta ez utzi bizi daino. Burua galtzen badu ere, izan zitzaizkio bihotz handiko, eta ez gutxietzi bizi zeraino. Aitari emandako laguntza ez da ahaztuko. Pekatuen ordain izango duzu, zoritxar egunean, gogoan hartuko dizu jaunak. Jaunak esana. Honore belur den gizona, ura baidela doatzoa. Honore belur den gizona, ura baidela doatzoa. San Paulo apostoluak Kolosarrei. Zenideok, jantzi zaitezte bihotz errukituz, onberatasunez, apaltasunez, egokitasunez, eraman honez. Jangoikoaren herri aukeratu, santu eta maitea zeraten ezkero. Eramazue ondo elkar eta barkatu batak besteari, inork inorentzat ezer baleuka. Jaunak barkatu dizuen bezala, barka zuek ere. Guzti hoien gainetik ordea, izan ezazue maitasun, hori bai da lokarririk bikainena. Kristoren pakeak agindu bezazuen bihotzetan, pake hortara deituak zeraten ezkero gorputz batean, eta izan esker honekoak. Oparo bizi bedi zuengan Kristoren hitza, jakinduriarik onenean elkar argituz eta berotuz. Salmoak, goratzarreak eta goi arnasesko abestiak jangoikoari bihotzez eta eskerronez kantari. Edozer esaten edo egiten duzuela, egizue dena Jesukristo jaunaren izenean, beraren bidez jangoikoa aitari eskerrak emanez. Jaunak esana. Zutik prestatzen gera, Evangelio Santo entzuteko. Aleluia bestuaz.
Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aintza zure jauna. Jesusen gurasoak Jerusalena joaten ziren urtero Pasko jaietan. Jesusek 12 urte bete zituenean, Jerusalena igo ziren jaietara ohitura zen bezala. Jai egunak bukatu zirenean, etxera itzuli ziren. Jesus aurra ordea, Jerusalenen gelditu zen, bere gurasoek ez zekitela. Eta lagunen artean zetorrelakoan, egun bateko bidea egin ondoren, haren bila hasi ziren taldeko aide eta ezagunen artean. Baina aurkitzen ez, eta Jerusalenera itzuli ziren haren bila. 3 egunen barruan, jauretxean aurkitu zuten, irakasleen erdian eserita, haiei erantzuten eta galdezka. Entzuten zioten guztiak, txunditurik zeuden, haren adimenarekin eta ematen zituen erantzunekin. Gurasoek ikusi zutenean, harriturik gelditu ziren. Ama Mariak honela esan zion, seme, baina zergatik egin diguzu hori? Horra nolako atsekabe ibili geran aita eta biok zure bila. Jesusek orduan, zergatik ibili zeraten ere bila? Ez altzenekiten nik nere aitaren etxean egon behar dudala. Haiek ordea, ez zuten ulertu Jesusek esan nahi zuena. Jaunak esana, Eskerrak zure jauna. egu berri egun bezperan, aita santuak jubileo urteari hasiera eman zion, Erromako basilikan ate santua zabalduaz. Itxaropenaren erromeslari lema honen inguruan hainbat eta hainbat ekintza egingo eta ospatuko dira mundu osoan zehar, baina batez ere Erroman urte berezi hau ospatzeko. Lema honek gure izakeraren bi alderdi nabarmentzen ditu batez ere. Alde batetik, ibiltariak erala mundu honetan, erromeslari. Amaren sabelean sortu orduko ibiltari gera mundu honetan.
dakigu gure bizitza edo ibilaldi hori luzea edo motza izango den, baina gure bideari ekiten diogu. Jaunak guretzako bakarrik, gutako bakoitzarentzako bakarrik, eratutako eta prestatutako ibilbide hori. Bestalde, esaten zaigu lema horretan, ezin dezakegula mundu honetako ibilbide hori itxaropenik gabe egin. Erromeslari itxaropentzu, itxaropenean erromeslari. Egia esan, ez jakinarren gure bizitza luzea edo motza izango den, badakigu jakin besteei begira, gure aurretik joan zaizkunei begira, badakigu ibilaldi horretan gazigeza asko izango ditugula, tristura, etxipena, nahigabea, hor daude, hor egongo dira nere bidean ere, baita ere noski, poza, alaitasuna, irrifarrea. Esango genuke gure ibilaldi hori horrela egiten dela, horrela eratua dagoela. Gauz batzuk zoriontzu egingo gaituzte, beste gauz batzuk iluntasunera eramango gaituzte, baina inor ez da beti zoriontzu, inor ez da beti etxipenen artean, baizik eta gazigezak, goraberak hor izango dira beti elkarrekin lotuak. Nola bizi gure bizitzako ilunaldi hoiek itxaropenaren laguntzari gabe. Esaten zaigu gaur egunean, gazte ugarik bere buruaz beste egiten dutela. Badira baita ere hainbat gaixo eutanasia eskatzen dutenak. Itxaropen falta, segurazki bai. Iluntasunaren erdian sentitu, gure bizitzak zentzurik ez duela sentitu, esperimentatu eta nahiago hiltzea, bizitzen jarraitzea baino. Nola atera iluntasun hoietatik? Nola aurkitu gure bizitzari zentzu bat, norabide bat, iluntasun hoien erdian? Itxaropena falta baldin bazaigu, gure izakeraren zerbait oso garrantzitsua falta zaigu. Itxaropenari gabe, inor itxaroten espadugu, ezer itxaroten espadugu, zertarako bizi, zertarako bizi. Eguberri egunean, urbi etorbi bedeinkapena horretan, Aita Santuak zerrenda luze bat jarri zigun begien aurrean, heriotzaren erdian bizi diran hainbat herrialde eta hainbat pertsona gure begi aurrean jarriaz. Ote dago, galdetzen dio neure buruari, ote dago itxaropenik iluntasunaren, heriotzaren iluntasunaren menpe bizi diran hainbat eta hainbat herrialde eta pertsona hoientzako. Nola lagundu hoiei itxaropen gehiago izan dezaten biziaren aldeko borroka horretan aurrera jarrai dezaten. Eta ez ote digute guri begirada luzatzen, beren begirada luzatzen, gure eskua, gure laguntza eskatuaz, nola zer egin guk itxaropen gehiago izan dadin gure mundu honetan? Ez da erreza.
Guk kristauok gure jaunarengan jartzen dugu gure itxaropen osoa. Maria gandik jaio den salbatzaileak badaki zer den gizaseme izatea eta gizaseme bezala mundu honetan bizitzea. Badaki zer den bakardadea, badaki zer den biraoa, badaki zer den sufrimena, baina badaki baita ere zer den itxaropena. Itxaropenak bultzaturik egin zuen bere azken otoitza Olibo mendian. Itxaropenak bultzaturik entregatu zuen bere bizitza beste mendi batean, Golgota mendian. Gure itxaropena, gizakiok bata besteei eskaini dezaiokegun itxaropena benetan mugatua da. Eta askotan egia aitortu behar baldin badugu, guk elkarri eskaintzen diogun itxaropen hori askotan faltsua da, gezurrezkoa da. Jaunak eskaintzen digun itxaropena ordea ez da horrela. Beregan bete da behin betirako gu guztiok itxaron dezakegun guztia. Beregan osotasuna, beregan egiazko bizia, beregan egiazko zoriona. Ez dira bete orain oso osorik mundu honetan ibiltarik eran bitartean, gazigezak hor jarraituko dute. Baina badakigu aurrez jakin, etsipenak eta heriotzak ez duela garaipena, baizik eta zorionak eta alaitasunak eta biziak duela egiazko garaipena. Horrela agertu bai zaigu Jesusen piztueran. Maria Virginia gandik jaiotako jaunak bakarri dauzka biziaz beteriko hitzak. Norengana joko dugu jauna, zuk bakarrik bai dituzu, zorionez eta itxaropenez betetako hitzak. Gure gana itxaropenaren hasia ereitera datorkigun, etorri zaigun jaunagan dugun fedea aitortu dezagun elkarrekin, kredoarekin. Istende, sistende. Senideok
egindagiogun otoitz jangoiko gure aitari, Jesusek ekarri digun itxaropenaren beharrean aurkitzen diren gizon emakume guztiak eta herrialde guztiak gogoan izanaz. Jainkoaren seme-alaben familia izatera deitua den Elizaren alde. Guztiei harrera ona egin diezaien eta gizartean batasun eta elkarrizketa espiritua indartzen zaila dadin. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Gurasoen alde, beren seme-alabak ez hitzen asma dezaten, bakoitzaren nortasuna errespetatuz eta bereien konfiantza irabaziz. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. batasun ezagatik edota beste zerbaiteagatik sufritzen ari diren familien alde. Arazoak bideratzeko laguntza izan dezaten. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. hemen bildurik gaudenon alde, ospatzen ari garen Eukaristiak gure artean famili espiritua suspertu dezan. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Entzun bai jauna, orain egin dizkizugun eskari xume hauek, eta baita ere gutako bakoitzak bere bihotzeko isiltasunean dituen eskari eta erreguak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. amen. Akezko opari hau zuri eskaintzerakoan jauna, apal-apalik eskatzen dizugu. Jainkoaren, Ama Birjinaren eta Jose Santuaren otoitzari esker, gure familiak bizi daitezela sendo
eta bakean, Jesukristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunak dauzkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari, Egoki da eta zuzen, egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nun nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guzti santu, jangoiko al guztidun beti ereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Gaur ospatzen degun misterioko jai honetan, Kristo jauna, jainkozko izaeran ikusi ezina dena, gure izaeran agertu da, eta mende guztia baino lehen sortua, mende batean izaten hasi. Eroriak ziren guztiak, beregan jasorik, diren guztiak, beren betean berriz ezartzeko, eta galdua zegoen gizakia, zeruetako erreinura berriz erakartzeko. Horregatik guk ere, aingeru guztiekin batean, goresten zaitugu, pozez abesten dizugula. Santo, Santo, Santoa, diren guztiek jainko jauna, lurra beterik dauzka, zure dizdira, Osana, Osana, zero goienetan. Osana, Osana, zero goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzu bada santu, ogi ardo hauek zure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaun eta salbatzailearen gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko
isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogi ardoa ekartzea, zure eriotza dego aitortze, zu jauna etorri artea. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta pistuera gogoratuaz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldare honen inguruan, zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza, gaur hemen bildurik, Maria Virginak munduari salbatzailea ekarri zioneko egun santua ospatzera hemen bildua. Eraman ezazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta eleiz gizon guztiekin batean. Izan gogoan, jauna, orain dela urte bete, mundu honetatik zuregana joan ziren Ana Maria Aginagalde eta Arantzazu Oñederra zure zerbitzariak. Eriotzean zure semearekin bat egin zuten ezkeroz, pistueran ere berarekin bat izateko zoria izan dezatela. Era berean izan gogoan, jauna, pisteko itxaropenean joan diren gure senide Jose Iturbe, Juan Azpiazu, Carmen eta Maria Nieves Etxaniz, Maria Angeles eta Rita Zubizarreta, Antonio Urzelai, Pedro Mari Aldalur, Mari Carmen Azkoitia, Arantxa Arano, Ignacio Egibar, Brígida Aldalur, Koldo Odriozola, Javier Uzin, Mauricio Aginagalde eta bere emazte Estefania Gogorza, Maria Asunta Aginagalde, Patxi Garate, Guillermo Aldalur, Juanita Iraeta, Maria Jesus Zubizarreta, Dionisio eta Margarita Errasti, Esperanza Carrera, Joaquín Larrañaga, Ana Francisca Ayertza eta Senar Jose Manuel Landa, Tomás Saenz eta emazte Itziar Legarda Ereñu, eta mundu honetatik zugan itxaronez joan diran hildako guztiak, harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztiok ere betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria Virgina doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, San Juan Batailatzailearekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren gizon emakume guztiekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo, zure semearen
bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agunduta erakutziari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita zeu eta zeana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeuan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunai, barkatzen diegu eskero. Ez gaitzatzu utziten talian erortzen, baina atera gaitzatzu Atera gaitzazu, jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, Maria Virgiliagandik jaioa, bakearen errege izateko. Begira gure sinismenari eta itxaropenari eta ez pekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaiguzu pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea izan bedi zuekin, zabaldu dezagun gure artean, Kristok ekarri digun pakea. Kristo bakearen erregea, zatitua izan zen gurutzean, guk gaur aldare honetan egin dugun bezala. Zatitua gure zatiketa guztiak gainditzeko. Zoriontzua bazuek batasunaren mai inguruan bildu zeratelako. Jauna, ni ez nahi zinot, zunere etxean sartzeko,
baina ezazuiz bat eta sendatuko naiz.
egin dezagun otoi zenideok. Aita guztiz onbera, sakramentu honen bidez indar berritu gaituzunok, bizi gaitezela familia santuaren antzera, lur honetako nekeen ondoren, berarekin batean betiko zoriona iritsi dezagun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Oharrak gaur hemen parrokian eta arratsaldeko 7:00 Donosti Ereski Gregorianon abesbatzaren konzertua izango dugu. Merezi du entzutea. Urtarrilak 1, urte berri eguna, meza nagusia 12:00 izango da urtero egiten dugun bezala. Eta bezperan, ilan 31, abenduan 31, bezperako mezare izango da arratsaldeko 7:00. Eta apaizaren bedenkapen nagusia hartu aurretik, abez dezagun zatozte kristauak. Zatozte kristaua, iotz apostoli, zatozte guztiok belenera. Aiodan gure, Jesus ikustera, jauna gurtu dezagun, jauna gurtu dezagun, jauna gurtu dezagun, auspestoli. Aiodan gure, Jesus ikustera, jauna gurtu dezagun, jauna gurtu dezagun, jauna gurtu dezagun, Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. bedeinka zaitzatela jangoiko algustidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Amen. Zoazte jaunaren pakean, Eskerrak jainkoa